Bueno, kaixo berriro ere, eta ongi etorri lehen ikusten ezareten ez duzuen ikusi. Ezan bezala gaurkoan Ondarribetxeiko Abixaran Potxen arte talde ero lemapetik arituko gara lasterketari buruzko berriak ematen. Eta beraz, lasterketa berehala hasiko da, 25 partaide talde 25 partaide ditugu. Lehen esan dugu, zirkuito hau bereziki luzea dela, Samamesen izan genuen bestearekin alderatuta. 2 kilometro da 470 metro ditu, esan diguten, ez? Ia bikoitza. Ia bikoitza. Bai, komentatu digute gure autoak 5 minuto ematen dituela bataz beste bira bat ematen. Ia Samamesekoarekin horren bikoitza izango litzatekela. Samamesen ordu eta erdi, minuto eta erdi, 2 minuto ingurun egon zen bira bakoitza, hemen 5 minutu, eta beraz hori ere igarriko da bira kopurua. Hori da, esan dugun bezala bira kopurua ez da hain altua izango oraingoan. Eta gidari bakoitza 10 minutu egongo da, beraz 2 bira egingo ditu, Samamesen baino bira gutxiago, baina denbora berdina. Eta gure gidariak Jon Artetxa hasiko da kotxak gidatzen, gero Anaz Martino joango da, Guruztoña, Mikel Idoiaga eta azkenik Araitza Mutxastegi. Hau dira gure gidariak, komentatu digute kotxa Potxen arte. Eta birak behin da berriz, zerrenda bukatzerakoan berriro hasiko da lehen gidaria, eta horrela Samamesen erabili genuen teknika berdina, Samamesen justo eman zuen bakoitzak behin egiteko bira hori, baina oraingoan ikusiko dugu. Momentuz denbora tarte nahiko antzekoa izan behar da, kotxea berdina data, bakarrik hori. Bueltako buru bakoa. Komentatu digute beroketa saiokoak, ongara izarekin elkarrizketatzen adibidez, eta esan digute bidea zirkuitoa bera, oroar, erabat erosoagoa dela, mugak zehaztuagoak dira, eta beraz lasaiago gidatzen dute, leku gehiago ere badute gidariek beraien artean, beraz horrek esan dugu, zirkuito hori zabalagoa da, eta beraz kotxak erabat toki gehiago dute maniobratzeko, baina eta hori, batez ere lasaiago izango direla gidariak. Jokatuko dugu, eta ea sortu nahi izaten duten, eta ea nola jartzen duen gure. Batez ere hori da, ez, lasai egotea da. Ondo pasatzea. Gure lehen urtea da parte hartzen, besteak esperientzia gehiago dute, aian estrategia gehiago izango dute, bate jakin, baina gure helburuetariko bat izan zen proiektu honekin hasi ginenean eta lasterketan hasi ginenean Samamesen, esan genuen besteengandik ikastea dela gure helburuetariko bat, azkenean proiektu hau beste urte batzuetan aurrera eramaten bada ere, zerbait ikasita egotea eta hobetzen joatea aurrera ginela. Eta irabazteko gaia ateraz, esan digute aurreko urteetan talderen batek trampak egin izan dituela. Trampak ohikoak direla. Hori da. Zer trampa egin dezakezu. Claro, guk esaten du, lasterketako helburua nork irabazten duen zirkuituan denbora gehien. Eta hortara, nola gidariak aldatzen joaten diren parte hartze gehien emateko ikasleen artean. Aldaketa horretan, eman izan hoi direla bateria aldaketak. Autoak gehiago irautea egiten du, eta horrela autoak egin dezake 4 ordu martxan, bateriak aldatu eta hori da. Aurrekoan Samamesen izan genituen box aldaketa horrek aurran genituela eta tentsiosko uneak izaten hori da, tentsiosko uneak izan ziren, une horietan nahiz eta tentsioak izan, jendeak trampatxo batzuk ere egin izaten dituela. Nahiz eta trampa horrek
trampa horrek argitzera eramaten badituzu ba. Kanporatuta gertengo zarela, baina jendeak egin izan hori duela, eta nahikoikoak dira. nahikoikoak direla hori da, Beraz, guk tramparik egin gabe, holako emaitzak lortza benetan harrigarri. Harrigarria eta ona, gure partetik. Orain, daukagu gure, gure irakasle bat, Josu Goitia, dabila han lehen aipatu nuen, zerrata dantzeko, baina ez dakit. Bueltatu da, Ez daki, zer ari da gertatzen. zer ari da gertatzen, ez galdera hori araintxe komentatuko digu. Josu Goitia, Hori da. lasterketa berehala hasiko dela, da Jon berehala tengo dela. Jada prestatuta dago autoan, aldaketa egingo duenak ere prestatzen arituko dira, gero urteetan aldaketa hori emateko, alik eta Gidarien aldaketa hori. Gaurkoan ez dugu aldaketa hori hemen artean, eta ez dugu aldaketa komentatu, baina egongo dira. Horien berri. Hori da. Guk beraz, herri guztiak azalduko dizugu guztiok arituko gara beraz, zuek ere jakin egongo zarete une oro. Lasterketa esan dugun bezala laster hasiko da, eta ea nola joaten den, sortia dugun, eta ea ondo hasten dugun lasterketa bera. Hori da. Esan dugun bezala, lasai joatea, Zamamezen ederto egin genuen. Eta horretan izan zen irakasle bat, torriko da gaixo diot, zer modu. Zuen zure mikrofonoa. Ondo. Ondo está. Irrikita nago, ja, lasterketa. Naski baiez, ja, dezkidatzen. Kotxek ikusi nahi ditugu ja hemen atzean gure zirkuitoan, zirkuito profesionalean hemen. Hori da. Esaten egon zaretena, ez da? Zamamezen ez genuen 80 minutu ez genituen bete, kotxearen bateria gehiegi berotu zen, baina bueno, gaurko helburua behintzat da, karrera bukatzea. Hori da. Zu Zamamezen zaintzen Zamamezen egon zinen han gurekin, nola izan zen zure esperientzia? Nola bizitzen zuen, urdu hori, Tentsioa horrela zuen duen. Esperientzia euritzu izan zen, zuk esan duzun bezala, gaur eskerrak sekulako eguraldia erra daukagula, baina ondo, Zamameseko eguna oso zoragarri izan zen, talde ezberdinak ikusi genituen, nire ikastetxe ohiko irabazleak izan zirenak, Deustuko ikastolakoak, gaur ere hemen daude, bai, baina bueno, gaur haien aurretik egingo dugu. Bai, Zamamezen izan genituen emaitzak ikusita da nolako izan zen lasterketa, zeia, badakigu nolakoa den horrelako lasterketa bat, naiz eta zeratuta aldatu. Zure gaurko espektatibak, aurreikuspenak, nola dituzu? Karrera bukatzearekin konformatzen ez. Konforme. Bai. 80 minutu da ordu terdi aguantatzerakin nahiko. Eta alik eta aurreren bukatzen badugu, sailkapenean, hobetzea. Bai, uste ordu terdi bai egingo ditugula, baina gidariak oso lasai daude, zain dute zirkuito asko zerozoagoa dela, beraz, nire uste, seguraldia ere gure alde dugu, eta horrela jarraitzen duen, eta ondo. Zirkuituaren hasieran dago horrelan aldapa luze bat, igual hori da gehien kostatzen zaiona kotxeari. Bai, ez da. Zamamezen ere egon zen aldapa hori, eta hori izan zen oztopo nabariena zirkuitoan gidatzeko orduan. Baina, bueno, zirkuito guztiek dituzte, baina zirkuito oroar laua da, zabala da, nahiko laua ikusten du, naiz eta aiza elkarrizketa. Gainontzeko kotxeak ere erraz aurreatu daitezke, ondo. Ez dute inongo arazorik ikusten. Lehen beroketan ere aritu dira, ikasle batzuek ja ikusi dute zirkuito hori, eta gidatu dute zirkuitoan. Komentatu digute hori aldatarena, baina hori izango daitekeela. Ez dala ematen duen bezain laua, nahiko laua ematen du, baina... Agian horrexako ematen duela, hemendik begiratuta, baina karo oso zirkuito luzea da, beraz.
askorako ematen du. Eta hori, zuk aurreikuspen onak. Bai, positiboak. gainera, zirkuitua bitan banatuta dago, kerrez banago, ezta? Bai. 16 urtetik aurrerako gokoak, Eta diren Bai, hori, zirkuitu ibilbide luzeagoa, Zamabezen ere, eta hauek aproba Zamamezen laburrakoa. ere lehiak lasterketa bat baino gehiago izan genituen hor, adin bai, tarte ezberdinak eta autok ere kotxe ezberdinak. desberdinak, eta orain izango dugu aiza. Orain daukagu bera- Aiza. Zeneko lehen beroketa saioan konexioa, izan dugun Aiza Aiza. Gandariasekin. Aiza Gandarias. Aurrera, Aiza! Handago terrazan, Aiza, entzuten aldi guzu? Kaixo aiza. Aiza, entzuten diguzu? Badiri, zuzeneko arazoak izatzen ari garela, arazo tekniko batzuk. Izaten anean, kobertuak falta, dakigu. Eta, eske ezin jo. Ezin duela grabatu, dio. Ezin duela. Graba, eta listo. Ezin ekela, korta etxenda. Ai, Moztu Bueno. egiten da bidea. Ba, arazo Bai, batzuk ditugu, zuzeneko arazoak, hau zuzenekoa baita. Zuzenekoa da, horrela Eta- gertatzen da. Bai, arazo horiek bakarrik enen gertatzen dira. Eta, bueno, guk zuzenekoaren jarraituko dugu. Lasterketaren berri ematen. Lasterketak hasiko dira, Jon eta besteak Esan lasterketa dugu partean. Jon gure lehen gidariak, gero Bai, aldatzen joako gara, elkarrizketatu Samamezen izango ditugu, duen beraiek aldaketa ere. bezala. Denboratxo bat emango dute batetik bestera, bakoitzak 10 minutua lehenengoak egiten duenetik eta barriro sartu behar denera, denbora bat pasatuko da eta guk denbora horretan elkarrizketak egiteko aprobetxatuko Hori da. bien bitartean agurtu ahal ditugu Ondarrabatxiko eskolako Eskolako, ikasle, Badakigu argia joan dela, irakasleak. argia joan dela, bueno, danean joan da, baina hemen ez dugu nabari, hemen beste giro baten, beste giro baten gaude eta. Animo Argia astelenarekin, joan dela, baina- lankideok. Hori da. Bihar ikusiko gara. Ai. Eta, bueno, Jon, Jon hasi da lasterketa, oraintxe bertan hasi da lasterketa. Oraintxe bertan hasi da lasterketa, tentsioa nabaritzen ari da hor, goiko terraza batez ere jendea batzen den terraza hortan, zirkuituaren bista guztiak ditu daukat eta hortik goitik. Bi kilometro inguruko buelta da, ezta? Bai, Bai, 2 kilometro 450 metro. Hori da. Samamezekoaren bikoitza eta Gutxi gora bera 6 minututan egiten dituztenak. Beroketetan behintzat. 5-6 minutu hortik ari dira. Hori denbora hori ere gero eta motelago joango da, moteltzen joango da. bateriak lehertzen joaten bateriak, muatu, tope batu, eta ea, noiz hartzen duen gure eta... Kontuan izan behar da boxesetan sartzen direla, horre aldaketak egin. aldaketak ematen direla. Hori da, nahiko hori da, lanan, eta aldapak eta ja Aldapa horretan, aldapa horretan bai. hortze izango dela. Bueltaren batean ja lehertuko dela bertan eta hor bukatuko dela gure lasterketa. Eta, bueno, aldapa hasieran da, eta beraz, kotxe bat geldituz gero, aldapa hortan, hasieran dago gutxienez. Samamezen izan genuenean, Samamezen egon ginenean, eta kotxea aldapa beste aldean zegoen, zirkuitaren beste aldean, eta beraz, kotxea gelditzen bazen aldapan, boxeetara, multzatu edo batek batzua behar zen bertara laguntzera, ez dakitzer, antolakuntza aldetik hori ere zailtasuna izan zen. badatoz ja lehen autoak, Bai, hemen dabiz, eta oso ondo ikusten dira, oso ondo ikusten dira, esan dugu bidean zabala, leko askorekin, eta beraz, Andoaz. eta beraz, Abixtiara nan. bi zenbakia ikusiko dugu ea nondik dabilen gure bai, Jon Artetxe gure gidaria. Aupa, Jon! Ea. Zeko hori, ez? Dirudi atzeko hori dela, ez? Hori esan dugun bezala bidea, zabala da, eta beraz, nahiko lasaia zentzu hortan. Hori da. Hori da, hemen dator Jon, Jon 12 zenbakiarekin, gure kotxea. Fernando Alonso bailitzan bezala. Bai.
Bai. Zortzigarren doala, dio zigorrek. Zortzigarren ez da postu makala. Zamamezen hasi ginenean ere araitz hasi zen. Oso oso ondo hasi ginen. Oso ondo hasi ginen. Bai, hori da. Minuto erdi, 2 minuto bira bakoitza hortik hasi ginen, eta 5 minuto eta 5 minuto horrek beroketan ja ikusi ditugun. Bai. Hori Portugalgo bikotxak kontutan izan. Portugaletik bikotxa datoz, eta nahiko potenta dira. Bai, oso itxura polita zuten. Bai. Izan ere, karrozeria erabili duten era eta teknitismoa, benetan aregarria da. Dirudi, lehianik gartxok izango ditu. Esan du, Green Power Iberiako proiektuaren lasterketa da. Lasterketa antolatzen dituen proiektuari partean da. Eta proiektu honetan ez daude bakarrik amengoak, Iberia errentzako edozein kotxe baizik. Eta beraz, Portugaleko biko kotxe gara ditugu. Hemen ditugu, lehiak. Gainontzeko kotxeak nahongoak dira? Ditugu Deustukoak, eta Markinakoak, Markina, eta Euskal Herriko Bilbon zeuden 3-4 auto zeuden Bilbokoak, hori da. Madre Dios ikastetxekoak, eta beste... Zamamezen egon ginenak auto gehienak bizkaikoak ziren, eta bizkaikoak eta bilbotarrak. Hainbat ikastetxe eta beraz ikastetxe bakoitzak auto bat ekartzerakoan, handi horre kopuru altzatzen zuen, eta bilbotarrasko, bizkaitarrasko. Hemen duzue nahi baduzue Deustuko ikastolako bat, ikarrizketatu nahi baldin baduzue. Kaixo, apa. Kaixo, bueno, ondo, a ver, zirkuito zoragarri honetan, zer modu ateratzen den gauzak, bai. Bai. Ikusten dituzizuk zure taldekoak. Bueno, aurrekoan Bilbon, emaitza ona lortu genuen, eta ona etorri gara, pues, bueno, pizka bat disfrutatzera. Zirkuito honetan etorri gara ja multzo handia, eta, bueno, ikarle batzuk hori, gogoarekin daude, baina, bueno, gehien etorri egun pase egitera, eta, disfrutatzera. Eguraldi hona dugu, eta lekoa zelagarria da, beraz. Bai, gustatzen zaie gainera hori zirkuitoa ikustea, hemen dagoen ere hemen daude beste gauza bat, segoen ikusi dute kamioi handia, bat formulako kotxeekin, edo bat formula dut ze formula den, baina, bueno, ja... Nola ditzen zara? Nola ditzen zara? Álvaro, Deustuko ikastolakoa. Eta Deustuko lehen urtea da, lehen aldia da? Ez, ja, hainbat urtetan darmagu kontu, saltza honetan sartuta, bai. Ondo. Zein ikasgai ematen duzu? Teknologia erakatzen dut, bai. Teknologia arlotik gatoz, naiz eta arlo ezberdinetan, kotxeko atal ezberdinak landu, plastikan adibidez karrozeria, baina... Baina, ondo, eta zuek nola erabaten duzue prozesua autoaren muntaketa, agian ja, esperientzia duzu Bai, hainbat urtetan, bueno, pizka bat egokitu dago, baina beti dago betxeko gauzak, eta gero gauza batzu hori ondatzen dira, eta hori, beti behar da, kotxaren gainean, beti. Lanketa polita. Bai, batez ere ikasle, bueno, hau borondatezko lana da, eta orduan normalean apuntatzen dela ja gogoa dauka, baina bere hori abantaila dira, eta gogoarekin behin sartuta ikasten dira gauza, gustoko gauzak, eta bai, normalean ikaslea gustora daude, bai. Bai, ondo. Beraz hori, gaur lasai, ondo pasatzera, eta horiek dira gaur. Eta, bueno, apuntatu dira gainera nahiko etorri gara autobusez, eta ohikoa autobusez joatea lasterketetara, baina... Bueno, gaur lan eguna izan da, bueno, batzuk nahiago izan dute ona etorri klasera joan baino. Baina, bueno. Ulergarria, bai. Bueno, sorte hon, eta mila esker. Bueno, hori, ikastetxe ezberdinetakoak, esan dugu, hogeita bost ikastetxe, beraz ikasle asko daude hemen sartuta. Eta, iruditu zaitu orentxe joan direla, beste ikastetxe bateko bikide jada aldaketa egitera. Boxetako aldaketak. Bai, hori ere esan genuen, batzuk, nahiko, aldaketa batzuk ohikoagoak izan ziren, ikastetxe batzuetan nahiago izan zuten, hori, gidari gehiago izatea da, jende gehiago parte hartzea, eta beste batzuetan irabaztea doanez gidari honak. Oraintxe bertan egingo dute aldaketa, Jon etik Anartz partiro sartuko da. Bigarren buelta amaitu dute, hemen dator Jon,
Hemen, aldaketara. Hemen dator Jon, gure kotxea. Hemen dator Jon, 12. kotxea gure kotxea. Boxera sartzera aldaketa hori egiteko. Aldaketa emateko Eta orain anartz sartuko da. 2 buelta ja eman ditu eta 10 minutu egin baitu. Eta listo. Hori da. Hori da, eta geure partetik jarraituko dugu berri ematen. Orain, ikerriko da, berriz ere, kaixo, Iker, zer moduz. Oso ondo. Egon gera. Beroketa saioan. Beroketa saioan, nola ikusi duzu beroketa, eta... Oso ondo. Eta orain, Jon, nola ikusi duzu? Bueno. Azkarra hogein alko zuen, hotelago... Azkarrago. Uste duzu. Bera, Ez du atera bere eguneko egunea. Aia, bigarren bueltan, Jare. eta bertatako Ia, zer gentatzen den. hori da, ea nola joaten den eta ea sortu horretaten dugun. Jare gaur gidatza da, Jarek aurrekoan gidatu zuen, San Mames zeratu zuen. Eta gaur gaur zozketan bentsat ezen zozketatuak izaten baitira gidariak. Ere izaten ziren bezala, bai beroketa. Bai, zuk zer uste duzu dela estrategia hobea, gidari gutxiago eta beraz aldaketa gutxiago egitea edo gidari gehiago. Gidari gutxiago. Bai, horren azkarrago egiten duelako, denbora gutxiago galtzen da, agian. Vale, ba. Bueno, eskerrik asko, Iker, eskerrik asko, mila esker. Ondo ibili. Eta hori jare joan da orain boxeko aldaketa hori ikustera eta beraz bertako irudiak ikusgai dituzue. Hemen dator bueltan jare. Eta laster etorriko da Jon Artetxe. Eta beraz elkarrizketatuko dugu. Hori da. Aipatu, oraintxe momentuan tentsiona baritzen da, jendea ikusten ari den artean. Terraza hortan, aipatu terrazan. Zein den autoa, nola ari den, eta betiko zalantzatxo horiek ez da. Zaltxeo, Bai. Terraza hori terraza ardia eta zirkuito guztia ikusteko bezalakoa. Ze izan dugu ibilbidea oso luzea eta gure guztia ibilbidea da. Eta beraz, terraza hori izatea benetan eskertzen da eta horregatik mundu guztia hor da bil terraza. Bai, hemen datu ez bizta batzuk ere, 3. bueltaia da. 3. bueltaia da. Arin Samar, ja 15 minuto bat edo igaro dira, bueltatxo bakoitza 5 minuto delarik, eta... Hori da! Ordubiak amarritxe. Bai. Guk izan digute beraiek deustukoak, dadutela hainbat urte autoare... Hori da. Proiektu honetan parte hartzen. Autoa izan dela urtero, auto berdina baina egiten dutela hobekuntzak. Beraz, nik uste horrela jarraituko dugula urteekin ere hobekuntzak egiten. Jon, gure gidaria. Nola moldatu zara zirkuito hori? Ondo Bai, aldatu hori. Hasieran aldatu hori nola hori? Asko kostatu. Bai, ez da. Eta gero, aurrera joan aldara ere gehiago nagaritzako da hori. Zuk gidatu zenuen San Mamesen beroketa saioa. Ez zenuen gidatu zuela. Bai. Bueno, eta urduri zeuden, nola... Hasiera batean bai. Bai, eta zirkuitoa bera gustatu zaizu. Bai, polita. Bai, ondo. Aizak esan digu paisaiak politak direla zirkuitoa. Politak dira ez da. Bai. Zer agolko emango zenioke urrengo bidariei? Aldatz hori edo errezago eramateko. Ez frenatzea. Badago lekua ere bai, aurreko frenatu gabe. Ezora guztian. San Mamesen egon ginenean, lasterketako gidariek aurretik ja izan zuten saio txiki bat, bertakoekin, azaltzen ibilbideaz. Nola egin. Zuek ez duzue azalpen hori izan. Eta beraz, horrek... Hori da, sorpresan bertan ibilbidean zuri. Lasaitasun gehiago emango
Bai. Eta zer dut honekin ematen duzu bera hori Bera zertuta ikusita, jakinda, ezagututa, hori da, bai, eta familiar batekin. Bai. Bueno, ondo, baina ondo Ondo, joan da, ondo. zaitu, eta gero errepikatzerakoan, ea zela joaten den, eta ondo, eskerrik asko. Hori da, eskerrik asko. Bai. Mila esker. Eta lehen esan duguna duztukoek. Lehen esan dugu, hori da. kotxea bera berdina dela, baina hobekuntzak egiten dituztela. Eta guk nik uste urteekin aurrera gure autoak ere hobekuntzak izango dituela, gauza, egia esan Samamezetik eta honaino ere pare bat gauza aldatu ditugu, gauza berik ez, baina pare bat gauza aldatu egin ditugu eta ea horrela hobeto jardutzen duen gure autoak. Hori da. Eta ere bai komentatu dugu hemen daudela beste aukera batzuk ere kotxeekin eta automunduan interesa dutenentzako erakusketa batzuk handik. Automundu. Hori da, ikusi dugu Kawasaki kamioi bat, ikusi dugu Ferrari beste kamioi bat, Formula 1ko kamioi bat. Ikusi izan dute Formula 4ko autoak nolakoak diren, Formula 1ko jantak bera errubera nolakoa den, eta horrelako gauzak Horrelako erakusketa txiki batzuk. azalduta, eta egia esan esperientzia berazgarri Hori da. guztioi eta oso poetikari gara. Bertan. Samamezen egon, ustean nik uste lasterketa hau nahiko profesionalagoa dela. Eta naiz eta proiektu berekoa izan, Green Power Iberia proiektu berekoa izan, bestera batera egiten dela, da agian era profesionalago batean, Samamezeko ere oso profesionala egon zen, baina hemen zirkuito profesionala luzea, 5 minuto. Zirkuito osoa ikusi aldezakezu hemen goitik, beste gauza batzuk daude, bera lekua ere askoz ere zartuago dago automunduan, beraz bestera batera bizitzen duzu eta beste tentsio mota bat da ere bai egia esan. Hori da. Bertan zirkuitoarekin egoita gara familia aldatu hori, baina bestera bat ere eta beste taldekideek ere arazo hori nabaritzen duten eta ez den bakarrik gure oztopoa izango, bestera bat. Esan dugu, Samamezen egon ginean, karpa gehiago zeuden. Bai, jende gehiago leku berean. Hori da, jende gehiago leku berean, leku bat zegoen deno Porsche, 25 talde inguru ziren, gaurkoan bezala. Baina gaur ez dut kilo hori nabaritzen. Gainera, apenas ez ditugu ikusi. Ez ditugu beste taldekideak ikusi. Apuntaketan, prestakuntzan, ez? Bakoitza bere aldetik doa eta ez gara apenas ikusten. Hori da. Beraz, hori da, agian tentsioa gutxi izango ez duzulako ikusten, beste taldekideak hobeto, txartuago edo nola dauden eta nola dauden beraiek bizitzen esperientzia. Hori da. Beraz, ez dakigut gure favorean jokatuko duen ere ez, baina gu behintzat hemen oso giro lasaian aurkitu gara, prestakuntza guztian zehar. Egia da, gidariak autoarekin egon direla denbora asko eta agian ez garela horrenbeste egon beraiekin. Eta gaurkoa nahiko segurtasun neurriak eta egon dira, hori, zirkuito profesional bat izanean, landuagoa. Hori da. Landuagoa. Gu geuk ikusten Kotxeak hemen autoak eta sekulako nivela dute. Sekulako nivela. Hori da. Beste partaidei buruz hitz egin dugu Deustokoek esan dutena. Azkenean, helburu bezala dutela, aurrekoeko auto pasatzea gaur, baina aurrekoen ganditik, aurretik egin dutenen ikastea. Eta beraz hori guk esan genuen beste engandik ikasti, eta aurretik egin dutenetik ikasten dute. Hori da. Eta beraz, egia esan, talantzari gabe gure aldetik beste partidei engandik ikastea, ez baitugu guk esperientziarik, eta ez daukagu zerrekin alderatu gure esperientzia. Beraz, esperientziarik gabe hemen egotea eta guk Samamezen lortu genuen emaitza bat benetan bere meritua dauka. Nik uste dut oso ondo aritu ginela, esan beharrekoa, sari bat bai irabazi genuela. Sari bat bai irabazi genuen. Muntatutako edo mekanika hobena duen kotxaren saria. Eta oso harra gure aldetik. Oso harra. Eta asko gara, guk muntatutako bat baita, azken finean guk parte hartu dugu, teknologiako ikasgaiko ikasle oro parte hartu du autoaren muntaketan, gehiago edo gutxiago, guztiok aritu gara. Eta guk proiektu honekin hasi ginean, gure helburua inoiz ezen izan irabaztea. Beti izan da ondo pasatzea, gidariak ere aldatu egiten dira, bestela beroketako, lasterketako gidariak berdinak izango ziren, Samamezeko da hemengo gidariak
ezaugarriak berdinak izango ziren, baina ba hori, Baina ez, partaidetza eta ondo pasatzea hori izan dira gure proiektuaren helburuak eta ez irabaztea. interesa sustatzea, Hori da. jakitea Hori da. Bai, alor horretan gehiago jakitea eta interesa sustatzea. Eta nik uste dut, zentzu horretan, bentan aberazgarria izan dela proiektu hau, eta lasterketa etortzera oraindik aberazgarria. Aberazgarriago, eta hemen horrelako leku profesionala, beste erabateko, giroa... Eta ez ona etortza irabaztearen, beste gandik ikitzeko hori esan dugu. Hori da, jarraituko dugu ikasten gehiago aurreko urteetan errepikatzen badugu esperientzia, aurreko urteetan ikastamako esperientzia gandik ikastea, hobetzea, baina baratxo nahi kontuan ez dugu, zerrenetan alderatu, beste taldekidekin begiratu, beraiek zela jartuten duten, nola ematen duten prestakuntza... Portugaleko kotxe bala hori. Portugal aipatzen ari karrotzia Bala baren itxura dauka. eta Ez dakigu, oso harina da. aerodinamikan horrelako zerbaitetan... Ez da, igual kotxeak egan egin dezake. Ez dakigu, Baina bai, nabaritzen dut alde polita, benetan. talde bakarra da horrelako Horrelako uste dut nik zentzu horretan ere esperientzia handia dutela Portugaleko. Horrentxe momentuan, Anartz Martino, boxetara sartzen da, bere aldaketa egiteko, ez da? Hori da. Esan digute. Bi buelta egin ditu, Eta... hau ez da gurea. Hau ez da gurea. Atzekoa baita igual. Atzean datorna. Atzekoa hau izango da, agian. Bai, atzekoa da. Bai, hau geurea. Hemen datorna Anartz Martino, bita eman ditu eta boxera sartzeak gidarien aldaketa hori egiteko. Hola, naz. Eta, hori, justo horretzen momentu sartzen dira, 3 auto guztiak boxetara. Guztiak boxetara. Agian izan daiteke elkar oztopatzea, nola baiteko tentsioek gehiago sentitzea urrurago ekintzea bestak ikusten duzunean, bera gauza bera egiten, eta ez dakit, nire urdurago jarriko nintzen ikusten dudanean, nire jokoak azkarrago egiten duela, eta nik ere azkar egitearen nahi. Azkenean beti dago kompetentziaren... Bai, pike hori. Bai, pike hori. Beraz, bai, baina... Nahiko harina. Zamamezen politxeago joan zela uste. Hori da. Denbora aldetik, ja, ordu erdi egin dugu. Denbora aldetik, nahiko harina, nahiko dinamikoa. Autoa oso ondo nabaritzen da, lasai, gidariak ere oso lasai etortzen dira, guztiak izaten dute esperientzia errazagoa izan dela Zamamezekoarekin alderatuta. Agian bigarren ez egitea. Eta bigarren ez egitea eguraldiak ere, azkenean, euriak ere tentsio puntu hori ematen dio. Bai, eta irristatzeak eta... Hori da. Bai. Guztizadoz. Gero, Zamamezen ere, hasieran izan genuen momentu bat, kotxa gelditu zenean, hasieran hori, bai, Zamamezen eta zirkuitua gelditzen zuten. Momentu batean, hirubigarrero guztiz gelditu zuten. Zirkuitua guztia. Osa, ez dakigu... Kotxe bat erratuak izaten baditu, bera autoa gelditzen da, aldekideak konpontzen dute, eta aurrera jarraitzen dute, edo azterketatik urtetzen dira. Bai. Zentzu hortan Zamamezen, gorabera gehiago edo arazo gehiago. Bai, euriarekin, bateria berotzu, aurretik bateriarekin, eta ez kotxa magarri zuzenekoan ere, bai, arazo gehiago. Baina... Zure jakina erazteko. Eta, oraintxe Anartz urtean gurutz sartu da zirkuitora. Gurutz hementxe ibili da hemendik, eta oraintxe sartu da ja zirkuitora. Eta gero Mikel joango da, eta gero Araitz, eta ja 5 gidari izango ditugu. Zamamezen 5 gidari ikena amaitu genuen, baina nik uste dut, hemen bigarren bolta baterako emango duena. Nik uste baiet. Ikusiko dugu, eta oraintxe ikusi aldezakegu beste taldekideko partaidak ere animatzen. Animatzen, hemen esan dugun bezala terrazan, jente nabari. Bai, guztiak, emozionanta. Hori da, tentsioarekin. Eta, zirkuito horri begiak zirkuito horretan. Bai, Mozea borborrean, hemen Josu Goitiak. Eta... Serioz, etorri nahi fizika esplikatzera edo?
Azaldu. Ze fizika lanak Josuk egin ditu, pelutxe batekin egin ditu fizika lanak. Esan kropidateko Josu. txakur bat. Josu, zer ibili duzu zure Kaixo berri. pelutxe txakurrarekin zu institutuko patioan? Bueno, ja proiektu baneukan pentsatuta iraietik. Iraietik, bai. Egeitioko antzar jaietan, dardoen jokoaren bidez, txakur pelutxe bat eskuratu nuen, aurten proiektu bat egiten. Jeremy izenekoa. Orain bakizue, laugarren mailekoekin kimika organika lantzen ari gara, baina bukatzen dugunean, hori da, Jamie izeneko txakurtxo horrekin, erreakzioa bidadurak neurtuko ditu, patiora aterako gara, kotxearekin, bakoitzaren erreakzio distantziak eta kalkulatzera. Zuze kalkulu egin ditu. Proiektu polita da, oso polita da. Kotxe honi da, Azelerazio denbora ere neurtu banuen, ez? Bai, nik jada enuntziatua planteatze aldera, egin nuen izan zen, kotxearen deselerazioa kalkulatu, hau da, galgatzeko, frenatzeko behar duen azelerazioa, esango dugu. Eta hori, jarri nuen distantzi hipotetiko bat, egin nuen nik neure reakzio denbora kalkulatu, horrekin reakzio distantzia eta ikusi, txakurra harrapatuko banu, edo ez, hori izango da proiektu horren erronka nagusia. Galdera horri erantzun ematea. Kasu honetan zuek. Eta... Joan da. Bai, ez, deika dago. Hemen, badugu berriro beste, deustuko ikastolako teknologiako lankide hori da, teknologiako irakaslea, Iratxe, hemen dator, elkarrizketara. Apa, Iratxe. Egunon, ondarrutarrak. Primeran, ez da? Bai, hori ikusten dugu, bai. 3. mailako ikasle batzuk ditugu taldearen oinarria edo diren horiek. Eta gero 2. mailakoak animatu dira batzuk, eta lehenengo mailako, gutxi batzuk, animatu dira bintzat hona etortzera. Gure kasuan 4. mailakoak soilik. Gustora ere. Oso pozik, gustura. Eta nola esperientzia zirkutu profesional batean? Bueno, hauek orain 3. mailan dauden hauek, iaz egon ziren, hemen bertan ere, hauek hasi ziren lehenengo mailan zeudela, joatzen ziren ikustera, besteak. Eta gero 2. mailan hartu zuten beraiek nolabait edo proiektua. Eta jarraitu dute aurten. Pizkat beraiek egon dira kasi 3 urtetan. Jarraipen bat eduki dute. Autoa ze izan da, urtero berdina edo... Bai. Urtero auto berdina, hobekuntzekin ez. Bueno, aldaketekin, hobekuntzekin ez dakit nik. Espero dut baietz, baina... Noiz hasi zineten autorekin, duela zenbat urte, badakizu? Bai, orain dela ja 4-5 urte. Bai, 4-5 urte. Urterik urte, berrikuntza. 4. mailan montatu, 4. mailan zegoen tekno eta beraik montatu egin zuten, kotzea. Eta hurrengo urtean ere 4. mailan teknologiakoek hartu zuten nolabait edo taldearen, kotxearen proiektua. Eta hobekuntzaren bat, zehatu gara hobekuntzaren bat. Jarraitzeko asmoarekin, proiektuarako ikasleak badirudi, edo? Bai, a ber, taldea badaukagu. Orain, bakizue, badaude horre batzutan, zapatuetan edo domeketan denean lasterketa, zaila izaten da, arraun egiten duten horiek, edo futbola daukaten horiek, eskolarrak dira. Baina, momentuz, 3 lasterketetara bagoaz, seguro, eta urtean. Eta injustuko zaman Zorionak. Pozik gure postasuna zin. Ordain zaririk. Bai. Eta lortu egin dute geratzeko moduagatik. Lasai joan ziren eta horregatik bateriek eta
Eta esperientziatik, hori da, esperientziatik gure taldeko gidarientzako zea holko ere emango. Zea holko. Hori, buruarekin gidatzeko. Buruarekin lasai. Lasai, divertitu eta lagundu besteak. Hori da. Bateria erregabe, ez? Bateria erregabe, bai. Zalantzari gabe. Esan beharra, iratxek asko lagundu digula gure proiektuarekin, joan izan garela haien autoa ikustera, proiektua ikustera ezagutzera, eta... Egia da. Bai, hori zonde joan ginen, eta oso interesgarria bera proiektua, así que beraz mil esker, eta oso bera ere, puzlearen zati bat izan zarela. Vale, bueno, eskerrik asko. Bueno, taldetxo, sorte hon. Eta ondo pasa, Disfruta, bai. Ala, venga, iratxe. Ikusten Ala, mertzi. Hauek dira, aurreratu beharreko aurkariak hau etxe dira. Samameseko irabazleak. Samameseko irabazleak. Bai, ea sortu nahi izaten dugu. Ja, hemen esperientzia asko nabari da. 5 urte denbora da, 5 urte denbora da hobekuntzak egiteko. Denbora asko inbertitzen duzu azkenean autoan bertan, eta urte osoan zehar egindako lanketa, 5 urtean zehar aldatuko da, ia ez dan autoa, ez? Hori da. Eta zure ustez, aritu gara ezaten, Portugaleko... Portugues ez hitz egiten egon zaten. Portugaleko partaideak dutela, beste horrelako karrozeria bat bala. Aerodinamikak fizikaren ikuspuntutik asko egiten du, ez? Kotxea azeleratuago doa, eta airearen resistentzia gutxiago nabaritzen du. Kotxeari lagundu egiten dio, eta beraz... Ikusiko dugu berandu fizika lantzen dugunean, baina aireak erresistentzia bat egiten marruzka du eragiten dio. Itxura ederra dauka kotxeak. Itxura ederra dauka. Alta zaio, ondo margotuta. Punta ondo zorrostea, ez? Bai. Aldo zuen egiten duzu, ez? Portugaletoak. Madre mia. Gero baina beste material batez egin egongo da, ez? Fibraskoa, zuena, nolakoa da? Aluminiozkoa hori da. Bai, izan daiteke, bai. Bueno, eskerrik asko. Hemen duzu lastegon bazkaltzen ari da, baina entrevistatu beharreko gidaria. Ados. Ala, mertzi Josu. Eta hori, esan diguna, ez? Ahian urte egin guk ere karrozeria hobetuko dugu, edo ez dakindik, baina aurrera egingo du proiektuak eta hobetu egingo da, eta nik uste dut esperientziarekin asko aldatuko dela, eta urrengo urteetako ikasleek, txeirukoek eta horrela, torren urtean ere ilusio berdina egin. Deustuko ikasle bezala adibide gisa hartu genezake. Eta, bai. Lehen garren mailan, lehengo mailan ikusten zutela, joaten zirela ikustera, lasterketak ikustera, eta horrek azkenean ikuste emozioa eta interesa piztu egiten duela. Eta beraz, lehen garren mailan hori hasi zirela bertan interesatzen lasterketara joaten, eta gero bigarren mailan ja proiektuaren parte, eta gustatu eta 3. mailan jarraipena. Eta beraz, hori da. Jarraipen hauek benetan politak. Bai, nik nukutu gainera, beste aldaketa bat. Gurutzek amaitu du gure 3. gidariak eta Mikel sartuko da. Mikel Idoiaga. Hori da, dator gurutz, boxera, sartzera, aldaketa hori egiteko. Baina, egia da, eta oso lasai ikusten ditut. Egia esan, lasai da. Dirudite. Nire mundu gainera dela mundu klaseetan dela. Hori da, mundu nahiko praktikoa, nahiko praktikoa, eta... Teoria bera ere ematen duzu, adibidez fizika aldetik orain txekiozu.
horrelako gauza, baina nik uste dut dela gai bat mundua bat, klasean ez dela horren beste ipatzen mundua eta jendeak interesa duela, gazten artean interesa Hori da. Eta beraz, beraien ikasketak eta horrela, bere interesetara Hori da, proiektua benetan, bai, esan dugu proiektua oso aberazgarri. Interesa pizten duena, eta bai, dutako unibertsitatean, bai, unibertsitateko ikasleekin ere, esan dugu, interesa badago edozein adin, baliogarria da. Eta azken finean interesatzen dizun gaietan, gehiago implikatzen zara, lan gehiago egiten duzu, gehiagorekin, eta hori ere, zure alde jokatzen du, eta lana hobeto ateratzera laguntzen dizu, eta beste era batera bizitzera esperientzia. Hori da. Bai, zalantzari gabe. Eta hori, gure laugarren gidaria dago. Bai, oraintxe hartu dira, ea nola joaten den buxetako hori, oraintxe izango digu Anartz Martinok, baskalta bukatutakoan agian, ez? Oraintxe zeitoriko dela guri elkarrezitatxo bat emango digula eta gero baskalta. Eta ere bazkaltzen. Hori da. Eta, bitartean, ikusten duzun dagoela beste talde bateko partaide bat, erabat urduri, aldaketa berriro egiten, orain dela, denbora gutxi. Gidariak mugikorrarekin dabiltza. Bai. Zerbait gertatuz gero, deitzeko. Deitzeko, oso reproduzioa denetik, erabat, urrun gelditzen bazara, zerbait gertatzen bada, atolarakoek badute tresna korraldeko, baina agian ez dela konturatzen zerbait gertatzen zaizula, beraz, gidariek dute telefono mugikorra, eta bertan zerbait gertatzen eskero, deitu egiten dute, eta horretan laguntza bidaltzeko. Hori da, alderatu dugu zirkuitu hau eta zamamezeko askotan, eta hori arazo bat izan ez gero hori ez dugu alderatu. Baina, zirkuita txikia izan eran eta plaza batean, azkenean hori dena ikusi dezakezu. Hori da, baina hemen zirkuitu honetan baina beste 2 kilometro eta hori da. Eta araiz guztan gidaria da. Hori da. Urrengo gidaria. Bi buelta hori ematen dituenean. Eta azkenan komentatu dugu ez ditugula beste taldekideak beste ikastetxetako taldekideak naski ikusi baina ni oraintxe momentuan behintzat hemen mugimendu Claro, hemen boxa dagoelako. Hemen bakoitzak, ez duzu ikusi baina bakoitzak dauka bere partzela modukoa, bere garajea. Bertan aurra guzteko, eta garaje horrek justo boxera eramaten du, eta beraz horrek hori da, infrastruktura horrek gutxienez laguntzen du. Oso ondo dago bera. Oso ondo dago tokia, Nafarroako zirkuitua da. Zirkuito profesionala. Eta oso lekoa neguzte, leko zoragarria. Guruz dabila hemen, gurutzek amaitu du ere. Ala, ez da torrela, ezin du. Amaitu du bere jardunaldia. Bai. Eta bueno. Hori xezta. Bai. Zer gehiago kontatu. Aurrekoan aritu ginen izketan denbora asko eta izan zen jada ez dakigula zer kontatu. Ez dakigula zer kontatu. Baina, guk hemen arituko gara solazean zerbait interesgarria gertatu. Zerbait interesgarria gertatzen bada. Gaizka lanean dabil. Bozeko aldaketa hori eta topera dabil. Eta bai, benetan. Asko eskertzen diogu eta egia esan, hori, ez? Aipatzekoa institutuko hainbat irakasle beraien denbora libre tartu horretan aritu direla gure autoan. Esan dugu lehen ere, baina ez dugu azpimarratu.
arlo ezberdinetan kotxeari Forma mandiokula. hori da. Erabat. Karrozerian, plastikan lan egin dute karrozerian. Teknologia arloan teknologian multaketa eman du. alde teorikoa, zergatik horrela multatu, zergatik pieza hauek erabili. Gero fizikan ikusi dugu, oraintxe egon Bai, gara, Josu bere fizikako lanak egin kontuak dituela. aldatu dizkigu eta egingo ditugu guk ere lana. Hori da. Bai. Bai. Eta, urtean zehar, aritu garela, hainbat, ekintza egiten autoarekin lotuta. Beraz, Hori da. poco asmatu digula. Izan genuen, otsailean izan genuen, gure Jaialdi opening era ceremony. Bai! Izan genuen gure opening ceremony. Eta izan zen, hori, kotxaren irekiera era bat. Bai, Eta inaugurazio erabateko inaugurazioa izan zen hori. Bai, Eta- gehien bat jendak ikus dezan, nora joan den azkenan gure lana. Babesle Hori da. asko ditugulako eta beraiek azkenan ikusteko zertan parte hartu duten eta beraiek ere erabat arra sentitzeko beraien lana eta beraien konfiantza hori nora bideratu den eta beraiek ikusteko proiektua. Eta hori, zeremonia hori oso polita izan zen, irakasle guztientzat, institutuko patioan, bertan sarreran, gero patrozinadoreak babesleak etorri ziren, Eta parte hartu zuten, batzuk autoan sartu ziren eta gidatu zuten. hori da, izan ere babesleek lagundu digutelako, beraiei esker gaude hemen, hainbat ondarko dendea eta babesleek lagundu digutelako, ondarro eta ingurukoa. Azkenean, esan dugun bezala, Iratsek lagundu duen bezala, gure babesle guztiek ere lagundu digute, ikastetxeko hainbat irakasle lagundu digute, ikasleok parte hartu dugu, ez bakarri dibatxelaukoek. Batxiergo bateko teknologia arloko jendeak ere parte hartu du, eta azkenan guztiok, ez? Eta babesle horiek denak handaukatek ere toki txikia txazizean. Gidari bat sartuko da. Baina hau sorpresakoa Hau sorpresakoa da, benetan. Ez egoen pentsatzen duen bost gidadirekin, bai, eneko nagoen da bera. Pentsatzen duen bost gidadirekin nahi petango genuela, azken finean Nik esan du, hau nahiko. Bai, ondo doa. Bai. Denboratxoa dara magoa usan eta... Zamametzen nik uste polikiago da. Eta autoak arazo gehiago zituela. Eta hemen nahiko lasai eta zegarren gidari bat. Eta bagoaz eta autoak aurrera jarraitzen du eta oso pozik. Beraz, orain, laster Bai. Araitz sartuko da. Eta horren ondoren leheko Edo ezatea ja sartu den, Araitz sartu da, ala boxan dago. Oraintxe torko da, Oraintxe dator, justo, oraintxe dator Mikel. Oraindik ez, baina oraindik Mikel dago zirkuituan, da laster etorko da boxera aldaketa hori egiteko, eta Araitz joateko zirkuitera, eta Araitz jarraitzeko. Eta beraz, gero Araitz joango da, eta gero zeigarren gidaria sartuko da, eriko naguretako dena, eta gero ja ustez, pentsat, eta pegarren bat hartzen, edo ez bada kotxak egiten, baina berri batziko dira. Gidariak, hasi joango zen berri. Bai, gidari gisa, eta beraz zozketa egin genuen. Bai, zozketa hori egon zen, bai, hemen Los Arcoseko beroketa eta lasterketa bizarik eta zamatzen ere bizai hori entzat. Horregaitik dira desberdinak gidariak eta lasterketan ere. Azken finean, jende batako nahizelako parte hartu, eta jende gehiago parte hartu hobeto. Hori da. Egia esan, baina, hori, jende gehiagi ere ez dako meni autoa, ez dakigulako zerbait iraungo duen lasterketan, Eta beraz ez dugulako nahi izan, joan guzara, baina igual. Baina gero agian autoak ez du irauten, eta beraz, parte hartu dugu ziurtatzen helburua, eta orain ikusita parte hartua, bera joan da, eta bera eta parte lasterketan parte hartu dugu. Hori da. Jende gehiago, hobe, agia esan, eta... Hori, nahiko lasai ikusi dute kotxa dirudi zegarren gidari hori sartzeko. Beraz, jarraituko dugu,
Eta hori da, ordu bete egin dugu lasterketan. Ordu bete egin dugu lasterketan. Arazorik gabe, ez du arazorik emotikotzak, ez amamezen bezala. Eta beraz, oso lasterketan polita. Hori da. Eta partido betratzen zerko da. Gidaria izan dena. Gidaria izan dena eta berezken. Bigarren gidaria. Eta hori. Beraz, Hemen tentsioa nabari da, jendea oso interesatuta dago. Lasterketan. Jendea ikusten zaio hori. Urdurik gaudela, taldekidean gatik. Eta horrelako kontuak, bez? Algoian ikusten dezakegu jendea. animatzen, hemen behan ere. Eta hemen behan ere, bai, claro, noski. Hori da. Beraz, Oraintxe oso zabala da. Oso Oso zabala. txiki ikusten dira, Baina, eske oso zabala da. Ni harritu egin naiz. Zamamezen denak alkarren gainean, eta hemen Ezin zirkuito pasatu profesionala elkar, izan. ezin hartu aurrea, inori. Mikel Idoiaga. Oraintxe dator Mikel boxera sartzea aldaketa hori egiteko, bosgarren gidaria araitz sartuko da. Eta gaira, tentsio momentu hori ondo eramaten duten. Ondo eramaten duten boxeko aldaketa hori. Eta gero araitz eta gero, zeigarren gidaria joango da, Jon sartu aurretik. Hemen dator Mikel Idoiaga. Gora, Mikel! Pitatzen! Pipi! Oso detalle polita. Oso detalle polita, guri hori. Oso detalle polita, ze ez dute pitatzen kotxeek. Bozina, zergaitik dago bozina? Zertako dago bozina? Ba, taldekoei saluda. Claro, agurtzeko. Agurtzeko taldekoak. Zertako duzu bozina? Talde guztiakan terrazan daude, denak animatzen, ba, bozina. Zerbait, ez? Zerbait. Zuri laguntzen ari direla, talde laguntzen animatzen. Emozional hori hobetzeko, zure gogoa. Naiz eta, bueno, gidariak ere momentu tentzo izan behar da hor batea, baina bueno. Nik ezakit, agian urduriago jarriko ninduen, jendea hor behiratzen izatea. Ez da, ez que ni joan nintzenean, Zamamezen joan nintzenean, nik ez nuen ezer ikusten. Euria zegoen, eta nik ez nuen ezer ikusten. Euria, eta nik kaskoarekin ez nuen ezer ikusten, ez nekien non nengoen. Ez nekien non nengoen. Ez baina, ez nekien ea buelta eman nuen. Ez nekien. Ea buelta eman dudan, zirkuitoko ze partetan nagoen. Ni bakarrik, zirkuitoko, zirkuita ikusten nuen, beste bidea, konoak, eta ni aurrela konoak jarraitzen. Nik ez nuen kotxa puskatu, niri potxe egin zidan, nik ez nuen apurtu, potxe egin zidan. Akusazio faltsuak. Ni aldatz horretan, Zamamezeko aldatz horretan, izan zen potxe egin zuenean kotxak, eta nik kotxe barruan. Hori, esan duan, nik ere uste dut hemengoan ere aldatza izango dela potxe egin duen. Bai, aldatza izaten da. Zaitasun horretan ja bateriak ez duelako indarrik aldatza egotzeko. Hori da, eta geldi kau joaten da. Azkenean aldatzen uzkoan, autoak bateriarik gabe aurrera egiten du, eta lauean aurretik arreria bizkat badin baduzu aurrera egingo duzu, baina aldatzean bateria behar egin duzu, eta indarra behar egin duzu. Beraz, aldatza bizka bat zaitzen hasten denean, ja bateriak momentu batean potxe egingo du, eta ja ez aurrera egingo, eta hor bukatuko da gure lasterketa. Hori da. Orain, elkarrizketakin joango gara. Elkarrizketatxo bat egingo diogu, eta sonazan aizko gara. Kaixo, Juna! Juna Agirretxea, gure elkarrizketatua. Juna! Kaixo, Juna! Nola bizi duzu, nekatuta gaude. Goizeko Lan asko egin dugu hemen. Ziztatxoa gota du. Ziztatxoa, bueno, eguraldia egiten du ziztatxoa gotatuko. Eskatzen du eguraldia. Eguraldia. Ja, pilila baita. Maiatza. Ja, zer udako porra gatoz. Gu ikasidoia eragoaz laster. Apirila horrela pasatu da. Ikasidoia oitara Instagramen. Apirila horrela pasatu da.
da. Horrela. Horrela. Aste santuak erdian eta horrela pasatu da. Eta Begira, horrela horrela pasatu ezin da. daiteke. Ezin daiteke. Baina ez daiteke. Baina uda ez Bai, pasatzea. bai, Uda ez pasatzea horrela. Uda horrela ez pasatzea, baina uda horrela heltzea. Ez pasatzea. Ez pasatzea. Ba, zeiunan, lasterketa hasi berri da. Bueno, así Berriro, ordea. Bai, denbora dara magu. Ez enuen pentsatzen Horren bost beste. gidariak parte hartuko zutenik. Zeigarrena, zautu da. Zergarrena. Da. Eneko, Ez, jaten. Benetan, gero bera. Bai, gero bera. bai. Gero bera. Eta Gero Martin. zeigarren gidaria sartu da. Beraz, ez zenuen horrela zure aurre Guztona, gainditu Bai. ditu, claro. Eta hori zer uste duzu, aguantatuko duela gehiago. Bai, Bai, gehiago. Zaztugarren bateraino. Bai. Gehiago, Gehiago. Amar. ez dakitea, eneko egite duenan. Zortzigarren gidari bat sartuko. Animo, Jon. Zazpigarren gidari bat sartuko. Ez dakit nola izango den, baina, bueno, edo zein erabaki hartuta ere, ba, ondo pasatuko dugu. Bai, eta, beste... Zuan animatuko zinateke gidari gisa. Zuko. Pum. Hau. Hor bako zuela, dio. Ui, Ari jende dira, animatzen. animatzen, Ez asko. ditzen animatzen, Baina, beraz. animatzen, Ez que- hemen nagoen, Ez que prestatuta, nahiko zetara impresio joaten handia du. ematen du, Impresio handia. Ez, Ez, entxeru? hemen daukau zigarren gidaria. Zigarren gidaria. Ez dakitea. Bueno, Julian, eskerrik asko, Eneko. Eneko. Galdera batzuk, bai. Joder, orain gidaria zara. Joder. Eneko, venga. Bai. Bai, Orain Eneko nagoen torriko da, zegarren gidaria. Seigarren gidaria. Urduri zaude. Ez. Ez, zu, Bost- lasai, seguru. bost gidari zeuden hasieran. Aldaketa hori nola eman da seigarrenekoa? Karrera aurrera doa, orduan gidari gehiago behar dira, orduan niri izan didate. Oso ondo. Oso Eta, gogotxu. Baego askorekin nago, Oso ondo. karrera irabazteko, remontatzen. Uste duzu, bai. Eta uste duzu, zuke hori, zuri dengo, zuk hartuko duzula bukaera, edo zuk hartuko duzula lasterketa, edo beste gidari bat ere izango dela. Gari gidaria ongo da nire atzetik eta ez dakit. Beraz, zazpi gidaria. Beraz, zazpigarren gidaria ere bau. Bai. Beraz, gidariak gehitzen joango dira, eta ez lehenengora joaten berriz ere buelta guztia ematera. Gehitzen partaidetza hori sustatzeko. Ederto ba. Ondo pasa eta kontatuko diguzu nola joan. Esan digute deustoko ikasleek, ja esperientzia nabari da, esperientzia. Eta Samanezeko lasterketa irabazi zuten, esan digute garrantzitsuena lasai joatea dela, beraz. Beraz, hori hau Beraz. ikusetan, lasai hartzeko eta ondo pasatzeko. Hori da. Agur, Eskerrik asko. eskerreneko. Baina, nola joaten den, hori, zazpigarren gidari bat ere dagoela. Gari buenaga izango da zazpigarren gidaria, beroketan ja gidatu du, Gari. Beraz hori, beroketan Enekok ez du gidatu, ez? Ez du gidatu, baina Gari bai. Eta beraz, zirkutaia ikusita dauka, eta beraz, baina, esperientzia puntu horrek baina, lasaitasuna emango dio, hori da, hori. Beraz, momentu honetan zirkuituan araitz daukagu gure posgarren gidaria eta momentu azkena izango zena, baina kotxea nahiko lasai doa. Nahiko lasai doa. Eta buelta gehiago mateko espaiantzarekin beste bi gidari gehitu diegu eta ea asko diren gehituko ditugunak. Hori da. Esan beharra, daudela hemen. Anartz Martina dator, zura jada gidatu du. ja gidatu du, bigarren gidaria izan da. Bigarren gidaria izan da. Gaixo, nada, zer moduz? Ba, Opa. ondo. Nola bizitzan duzula etorketa? Ongi, pixka bate luzea zen da, baina, ongi. Ondo. Paskari ederra zegoen. Bai, Nor prestatutakoa? aitak. Bale, eskerrik asko, anartzen baita ni hemen. Paskaria prestatzen. Paskari ederra prestatuta gaitik. Nola ikusi dituzu beste taldeko gidariak, lasaiago zu baino errezago? Uste dut txarrena ez garela. Markina txarro hau de talde batzu no behago zen, baina goz goa solako gaizko.
Igartzen duzu agian Portugaleko autonek edo fumatzeko Kotxe bala, madre mia. Kotxe bala, bai. Bai, zuria. Bai, uste baiet. Hor, ala, gorozkoa azten denean, gure kotxeak ez du hainbeste indar. Ja, bai, hori da. Guk Hori uste zain dugu da hori arazoa, egingo normalean. dela, Poch. Baina, nun? Aldatzean. Aldatzen. Denon aurrean, denon aurrean. Denon aurra. Ba, bueno, espero dugu operetik urre izatea. Bai, Gutxienez. egia ez da, ondo ikusteko. Ui, Eta, alkitalkiak. ez da hor kontratzen jokezuk zure kaldekidei, horrengo gozlariei, lasterketarako. Niri gaizke eman zaidan gauza, botoia sakatzea, azeleratzeko botoia, eta ez dela erreza. Azkenean denbora luzez sakatzen egon behar za, eta jatzamarrak atzatzen hasten dira, Ja. Flojexagoaz izaten giroten. bost jatzamarrak Erabiltzen duzu, karo, tenkiak dira azken zinean, gara Bai, ez da. Bueno, mi eskerra, nartz. Ondo pasada, gozatu lasterketa. Lasterketa edo lasterketaz geratzen dena. Sí. Lasterketaren bukaera. Ja, ordu bete dara magia lasterketarekin. Ziren, ja, arazoak izaten. Ez daki, ze bestean mikrofonutik hitz egiten zeuden, eta beraz ez ziten. Número ez daize, fuera de la carrera. Edo boxeria jende aurretik irteten ikusten zen, baina hemen bakarrik kotxa pasatzen, eta beraz ez daki zenbat kotxe geratzen diren zirkuitaren barruan, zenbat edo kaleratuak izan diren, edo... Ez dakit. Berehala bueltatuko gara, beraz, berriekin, berri gehiago baditugu, jakina beziko dizuegu. Hori da, beraz, berehala ikusiko gara, eskerrik asko. ¿Listo? Simón, ¿listo? Bai, hori esan dugu. Zigo, seinale batero enbitzu hau, Bai, zer. Alkitalki sartu.
Bueno, hemen gaude berriro. Bueltan, ui. Eta, orain. Kaixo, orain, zer modu? Araitzekin gaude gure gidari bat izan dena. Bera, gidari izan da, zemarrena izan zara? Bosgarrena, bai. Nola joan da, esperientzia, ja da azken bueltetan, ez? Autoa motorizan barru zumatu duzu edo ondo? Ondo. Bueno, aldatu berrizko bizkat. Bai, ez gara nabaritzen da. Bai, eta igarretzen da, baina nik beti ondo. Eta beste taldekideak agian ere bai, lehuzamento xamar edo ez. Bardin, atzarin kotxik ezagen daue, noiz bara, Bai, bat ikusi dugu hemen boxetara ezin igota eta hori aldatzen dira, ez da? Baina, bai, ja, igartzen da hori. Programar minutu daru karreran. Bai, denbora asko. Eta dute 15 minutu edo gelditzen dire, lasterketa bukatzen. Lasterketa amaitzeko. Eta, goaz 14. postuan. 14. postuan, beraz, baina denbora tarte horretan, postu bat edo gehiago. Eta, super esan digute, abiadura dela bataz beste 30 bat. Kilometrortekoa, hori ze. Pentsa baino azkarago, pentsa baino motelago, nola? A ber, kanputik askoz motelagoa ikusten da, baina gero barru ni pentsaren dut ondo erule, beroketetan be bai alantxen ikundetan. Bai. Ondo. Zuk Zamamezen gidatu zenuen, lehen gidaria izan zinen, eta beraz kotxa berri zegoen. Eta hemen 5. gidaria daia gelditzen. Hori. Aldaketa hori sumatuz. Bai. Normala. Bueno, eskerrik asko Araiz. Eta ondo pasatu. Lasterketa gelditzen den lasterketa honetan. Bai, esan dute... 10 minutu. 5 talde jada erretiratu dute, hori da. Eta gutxi iruditu zait. Zamamezen 5. Zamamezen asko izan ziren. Erretiratu ziren kotxe horiek, ez? 5 baino gehiago izan ziren. Alderan asko erretiratzen ziren. Osea, ez egoen... Gero deskalifikatu ere, bai, pare bat. Bai... Gero zirkuitua gelditu eta horrelakoak gertatzen ziren. Nondik gorako gehiago ziren, ongoan izan da gehiago aurrera eta bukatzen zenean, pare batek bukatu, baina ez da egon beste hori lasterketa guztia gelditu dutela, edo ikusi egiten zenuela autoa nola gelditzen zen, hemen ikusi dugu bat, erabat ja motel zioala, ez izuela aldapa igo, baina bestela ez da horrelakorik ikusi. Eta abiadurari dagokionez, buelta azkarrena lehengoa izan da. Bigarrena, Jonek egin duena lehen gidaria izan da. Gidaria bakoitzak 2 buelta egiten ditu. Eta beraz, hasierako buelta horiek, esan dugun bezala, araitzekin. Bateriak gehiago. Hasieran hori da, bateriak hori, potxen arte da, hasieran bateriak ondo dabiltza. Indar gehiago du, beraz, lehenengoko buelta izan da azkarren egindakoa, 5 minutotan egindakoa Jonek. 5 minututan, eta gero besteak, apurat motelago. Hori da, motelago. Esan digute ere bai, bera autoak ikusi dugula 30 kilometro dara matzala. Hori da. Lasterketan, zehar, eta beste taldekide bat ikusi dugula 35 darutela eta beraz, horre gure erretu bat, eta pare bat postura altzatzen garen, batek jada ezin duela gehiago, eta horrela denbora gure alde jokatzen duen, eta ea sortea dugun. Eta horrela amaituko zen lasterketa, orain 14. postuan, eta ea gehiago egiten dugun. Hemen deneiz legon daukagu, elkarrizketa egiteko prest. Elkarrizketa egiteko prest. Eta honek ez du gidare bezala lan egin, baina ikasle bat. Auto montatzen, eta bat. Eta Apa Neritz. Hola. Eguerdion. Lasterketa bukatzea da bota ze, ikusi duzu autoa, zuko espero zenuen bezala, hobeto? Ez dut ikusi autoa, baina ondo doa, ez? Hori. Nan. Andoa. Eman dugu eta bat. Oraindik badoa.
Eta ez duten gure akuesti indar. Hori da. Motora, Eta kitea noiz arte gongo dire autoarekin. Zauke neritzen espero duzu, galtzako garla para batzuk gehiago edo... 14etik. Zenbat Hogeita daude? bost. 25 talde daude. Oraindik? Ez dira orain post, hogeita dira. joan dira orain 20, Orain baina 25etik. Ba, ez dakit, Zaila, agian. Bai, Zaila, ez zaila. badugu hasieran Bai, esan dugu beste talde batzuk baina esperientzia daukate. Bai, eta auto hobekuntza Profesionalagoak dira. Bai, baina ondo gaude pasatzen, ez da? Bai, ez da, eguraldi ederra, Bai. aizetxua, baina eguzkia, eta eguerdi honetan eguzkia hartzeko denbora egiten. Badu, eguraldi honetan. bai. Ba, bueno, oso ondo. Eskerrik asko neritz, mila esker. Hemendik, Claro. agurrero bat, Egiten lagun batzu falta zaizkigu, eta horiek dira proiektuan parte hartutakoak, baina ezin izan direnak etorri. Nikole, Naiara, Markel eta Julen dira, beroketa zaioan izan dut. Eta Ilare, baina honek dira, hasieran azetu zenak, baina gero ez dizinenak. Baina gero ezin izan direnak. Ilare ere bai, eta bueno, ikasle gehiago ere bai, Bai, baina agur bero bat ez direnei etorri, lasterketara. hori da, lasterketara. Eta, bueno, irakaslei dagokionez ere, ze beroketa zaioan esan dut hau, ez dut lasterketan esan. Julen Zelaia, Unai Agirre, Benja eta Zier falta dira. Beraz, beste agur, Proiektu parte dutearek Zamamezen bai izan ziren gurekin. Hori da, irakasle horiek izan ziren Zamamezen gurekin egon zirenak, eta hemen daukagun Zigor eta Josu, gaur gurekin daudenak. Eta Gaizka, bueno, Gaizka... Etengabe lanean. Etengabe lanean, da bien Gaizka, osea... Esan dugu. Benja, bai, gaur ez dagoela. Gaur 3 irakasle, Josu, Zigor eta Gaizka. Eta Gaizka, Gaizka boxean, eta hauek karpan. Bai. Eta oso ondo. Eta Jari Korrika, ezak zer gertatu da. Eneko asto egin zaio, esaten genuen Zamamezen, Gaizkak seinale hau egiten bazuen, boxetara sartzeko, gidaria aldatzeko, eta bakoitzak horreztak izan magoita ziren, 10 minutu, eta bai. Eta guk abisatu behar diogula, boxeotara sartzeko. Orain sartuko da, eta gero Gari sartuko da. Gari sartuko da, eta Araitze bai izaten du azkena izango dela. Gero Gari da gero Jaren, baina ez dakitea kotxea... Gari zenbat garrena izango da? Bakari 7 garrena. Ufa! 7 gidari, 30 minuto dira, Osea, 30 itxien lehenko bueltak izan dira 5 minutukoak, gero ja arintzen joan, eta bai, moteltzen joan da kotxa da beraz denbora gehiago. Bai, ja hori, nabaritzen da, Bueno, Eneritz, ezkerrik asko, eta ondo ibili astelen honetan, ala, agur, bere gure izan zen atzo. Zorionak Eneritz. Ba hori ez da. Eta hori, ba, 5 minuto geldituko dira. Bai ez da. Zigor? Zigor? Zema denpora? Bai. Ez dakigu orain zema denpora. Baina... Eneko... Barrio pasara. Vale, pentsatu dugu Eneko berriz ere ez dala boxetan sartu eta... Bai, ez pentsatu dugu Enekok zirkuituan jarraitu duela eta ez dela boxetan sartu, baina bai, beste kotxe bat zen, eta beraz Eneko oraindik zirkuituan dabil. Ze zirkuitua ja... Bai, luze xamarra egiten da, ja denbora aurra egin ala indarra galdu du bateriak eta ja da, ez da lehentzena. Hori da. Beraz, hemen jarraituko dugu, ea Eneko sartzen den boxetara bengoz, eta ea aldaketa hori ematen den urrengo gidariak gidatu ahal izateko. Eta nik uste dut ja urrengoa izango dela. Egin datoz, Araitz eta Mikel,
Enekori seinale. Ikustera, ea eneko badatorren ala ez. Eta beraz, ui! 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 Harri! Ondo! Bai, buruni motzu. Problemak. Problema Teknikoak nabaritzen dira. Ez dakit nondan beste. Problema teknikoak ari gara izaten momentu honetan. Problemak. Arazo teknikoak. Baina, bueno, radio giza jarrai genezake. Radio giza jarrai genezake. Ba hori. Jarritxeko egiten du. Ba hori. Zigo. Kaixo. Ai, ba hori. Eneko nahuel ari da orain. Boxetara sartu behar dela. Boxetara sartu behar dela bere urrengo. Bai, Araitz eta Mikel daude prest berari seinalea egiteko eta bera boxetara sartu dezan. Hori da. Eta horrera. Ba, dirudi oso zein hartu duela jentea aurrerantzearena, beraz. Beraz oso ondo, horrek gure favore jokatzen duen. Zenbatutan inago, buelta gehiago emango dituzu, kilometroa gehiago emango dituzu. Hori da. Eta ez dakit han dago, Nahuel, han ikusten dugu, eta orain bai sartu da boxetan. Listo, sartu da boxetako bidean. Boxeta bidean dabil. Bueno, dago. Bai. Hemen dator. Hemen badator, eta ja da aldaketa hori. Eta beraz, ikusiko dugu ea zemat denbora. Ea zemat denbora irauntzen duen kotxe honek, hemendik ja ordute erdi. Eta ja makaltxo ikusten da aldatza. Ja makaltxo ikusten da aldatza ego. Ea aldatzen zela. Eta bueno. Ea. Bueno, badu indarra purra. Hemen Nahuel. 12. kotxa gurea da. 12. kotxea. 12. Ja. Zamamezen ere 12 izan ginen, uste du. Bai. Zenbakiak berdinak diren. Guk geu. Bai, guk geu. Beraz. Baina, alta ondo ego. Gutxe dituzte Agian, bukaren arte ere. behatu kotxe. Andoa bat, eran motel, eta... Kameratik Kotxe balak, hasi berri, oza, benetan oso ondo, hemen profesionalismoa asko nabari. Eta egartzen da, eta aurretik daude lanketa guztiak urteekin hobetzeko. Hori da, beraz, ba... Autoaren preba. Bai. Ez dute deustuko dekaina bertan errepikatu izan dela lasterketa, bertan amentxero sarkozeko zirkuituan egin dela aurreko urte bat. Eta lasterketa beraz jada, lasterketa ezagutzen duzu, auto ezagutzen duzu, zirkuitua ezagutzen duzu. Claro, horrek asko jokatzen duzu, alde. Claro. Nik uste dut horrek aldaketa... Errestu egiten duela, bai. Bai, eta konfiantza gehiago zurekin egingo duzu, datorren, hori sorpresa purra izan daitekeena, aldatzen dakizulako zer nolako indarra beharko duen aldautzen igotzeko edo horrelako gauza, azken finean eta hori sorpresa edo horrek, motolago edo beste konfidantza batekin Hori da. Edo, egin daiteke ez? Bai. Izan daiteke ere bai daudela, doazela... Ba, posto bat igo dugu. Bat erretiratu egin da, beraz Amairu gara. Txale bero, Amairutik Amairugarrenera, beraz, ba... Bai, hori gehiago. Posto bat gehiago. Amabigarren auto gara, ea Amabigarren postuan beratzen gare. Amabigarren amaitu, eta Amairu izan, eta... Jazta, guia listo gabe, ez dugu gehiago behar. Bai, oso polita izango zen horren amaitzea. Borobila. Ea altzatzen dugu nostro postu bat, autok badirudi badu. Bai, beste auto batzuk ikusten makarago ikusten dira. Aldatu dira eta gari orain zirkuitan dago. Gidariak baditugu, jarere hemen dago 8. gidaria. Eta hemen 8. arte goaz. Eta beraz,
asko nabaritzen da, aldaketa hori. Bai. Ez dakit zerrik ez egin duen, autoak horren beste irautea, alakitan euria, bateriak bestera bateko ipini ditugun, ez dakit, nik uste dena berdina dela autoan, beraz, jarrera aldaketa edo zirkuitu aldaketa izan daiteke horren eragile nagusia. Bueno, bezan, San Mamesen bateriarekin izan genuen arazoa. Hasiera batean, konektatzerakoan konektatu genituen gaizki eta beraz batek kortozirkuitua izan zuen eta jada ez zuen. Hori da. Eta beraz, lasterketa egin behar izan genuen bateria erabilitako bateria batekin, beraz, ezen bateria osoa, ez zuen indar guztia. Ez zuen indar guztia. Beraz, ja, erabat ja, beroketan erabilitakoa zen. Eta hemen biak berriak dira. Eta beraz, orduan normala da, denbora gehiago egitea, aurrekoan San Mamesen egin genuen. Ja, beroketa saioan ere denbora bat eman zuten. Beroketa saioa ere gastatu egin zen eta beraz bateria hori bat ja erdirantzero zegoena. Azkenean, beroketa saioan daukagu, bat, bi, hiru, lau, bost gidari, eta bakoitzak buelta bat, 5 minutu, ordu erditxo bat. Ordu erditxo bat, baina, lasterketaren erdia da. Eta ordu erditxo bat, non bateria gastatzen ari da etengabe. Hori da. Eta horrek asko da. Handia da ordu erdi. Ordu erdi gehiago lasterketan, asko da. Ordu erdiko lasterketa baten, edo 2 orduko lasterketa batekin, ordu erdi gehiago asko egiten du. Orduan ikusiko dugu, lasterketa hau eta San Mameseko alderatuta, ikusiko dugu, bateria horrek zerbait laguntzen duen. Bai, saltzai gabe. Eta orain, esan nabaritzen da ere lasterketa bukaerara heltzen da biela, baina ez dela bukatzen. Hori da, hemen ikusten dagoen jendea gutxitzen dago. Auto gutxiago daude zirkuitoan, jendea ez dago hain gogotsu esango dugu. Hori da, nekatuta gaina. Nekatuta. Aurrikusi dezakezu. Terrazan zegoen jende mundua ere. Ja, gutxitu da, eta beraz, ja nabaritzen da, lasterketa hau bukatzera doala, bukatzerantz. Hori da. Begira, autoak ja, gero eta geldiago. Han horko bat gelditu eko. Goizean, beroketa saioan ikusi dugunean lehengo auto hori pasatzen. Hemen, ziztu bizian. Kotxea, eta ziztu bizian pasada, eta orain ja, egona, eta orain ja goizea maitu da, eguerdian gaude, eta ja, kotxak bat, nekatuta, gure bezala. Gure bezala, bai. Hori. Eta, ea 8. Gidariak ere egin alduen. Hori da, hemen daukagu, jare. Nire oso positibokin nabil. Oso positibokin nabil. Bai. Ikusten du gainera hain doala. Ja, ordu eta erdi pasautxo egitu kotxeak, Ordu bat, gure kotxea para egin da. Gelditu egin da, gure kotxea gelditu egin da. Azepena. Ja, zirkuitoan gelditu egin da kotxea. Ja. Mugikorretik esan dute, zigor. Ze, esan dugu mugikorra daramatela gidariak, eta beraz, zerbait gertatzen bada, zirkuito erdian geldik badaude, mugikorretik deitu eta horrela arazoa konpondu genezakela, San Mamesen bezala, San Mamesen egin genuen. Bertara joan behar zinen, ikusten behar zenuen, ero antolakuntzako jendeak laguntzen zuen. Hemen ere gaita, lehen ere esan dugu, zirkuito handia da, eta beraz laguntzea, zirkuitoko zein partetan dagoen. Erosago izango da, beraz, zirkuitoa, lasaiago arituko da, leko gehiago dutelako, eta horrelako hausan Deustuko autoa ere, hori da, hemen Deustuko autoa hemen daukagoa 14garrena. Eta hau da, San Mamesen irabazi zuena. Hori da, San Mamesen irabazlea, da. Eta berak ere maitu du. Baina hemengo auto guztein nabaritzen zaila da, ez dutela horren indarrik. Hemen dauden bi autoak oso motel. Eta boxera zartzen beraz, boxa bukatu eta zirkuitu hasieran daukaguna da hori kotxe honek ez dakitea. Ez dugu uste aldapa hori. Bai. Eta handoaz, kotxe balak? Doazela, kriston indarra. Kriston indarra, ekin kotxe balak, portuguesak. Nik ez dakit, portuguesak nik uste dut irabazle. Nik ez dakit nola egin duten, baina... Nik neuk ikusten ditut agian irabazle.
Hori da. Eta orain ja, sari banaketa Sari banaketa hartuko egingo dugu. eta, ba... Sari banaketa egingo Espero dugu. dugu gustatu izan zuzenekoa, gustatu izan lasterketa, Hori da. mila esker ikustegaitik. 13. postua, Amairugarren postua Digo, ez da 13. postu postua. txarra, oso 13. ondo, postua. 25 taldetik 13. postua. Eta beraz, ba, ordu eta erdi pasautxo egin ditugu, ez? Elkarrizketa bukatu horretik, eskerri beroenak, zigorri, Zigorri, honen atzean dagoen guzti burua. hori da, zigor, agur bero bat, zigor. Gora zigor, Eskerrik asko. mila eskerrik parte hartu duten babesez, Ondarruko eta Ondarruko udala eta Bertsuko udala, baita ere parte hartu duten ikaslei, irakasleei, zein beste bezalako parte hartu duten jendeari. Hori da. Eta hemen dauden zigor gaizka, Josu eta Zamamen duten Julen, Unai, Benja. Maiatzean egongo araz, eta Zubizarriketan. Eta Alamedan, Eta kotxea Alamedan. ikustezan jendeak, eta ikustan Hori da. Beraz, eskerrik asko. gustatu izan. Hori da. Hola, hola, hola.